Kaixo lagunok, zer moduz zabiltzate? Gaur domeinuaz eta hostingaz hitz egingo dugu, ze gauza garrantzitsua dira, zer egiten dugu web batean sartzen garenean. Lehenengo gauza egiten duguna da, nabigatzailean izenan jarri, ezta? Hori izango da gure domeinua. Azkenean web bakoitzak izen bat behar du, ez? Eta ahalik eta bereziena izan, gehiago goratuko dugu. Edo hor pixka bat posizionamenduan hobeto jartzeko lagunduko digu izen hori berezia izateak. Beste alde batetik, web batean dauden gauza guztiak nonbaiten almazenatu behar dira, ez? Nonbaiten gorde behar dira. Horretarako dauzkagu serbidoreak. Eta zer gertatzen da, serbidore bakoitzera guk gure weba bidali egin behar dugu, ez? Dei bat egon behar da serbidore horretatik eduki horiek guztiak bisualizatzeko. Orduan zer iruditzen zaizue? Domeinuarekin berarekin deituko dugula? Azkenean, badakizue interneten erraminta berri asko daudela. Eta egiten dena da, DNS deitzen den erraminta bati esker, guk jartzen dugun domeinu hori konbertitzen dugu IP batean, eta IP-a seguru daukazuela buruan, askotan entzuten dugun hitz bat delako. IP horreri esker, helduko gara serbidore horretara, gure gauzak dauden leku horretara. Orduan, zelan errezten digu guri honek? Azkenean, serbidore batean, eduki ditzakegu hainbat web, ezta? Bakoitza bere izenarekin. Eta izen honekin egingo duguna da DNS-ean aldatu eta IP horretara helduko gara, baina ahalbidetuko diogu web bat baino gehiago izateak serbidore bakoitzean. Beste alde batetik, IP-ak zenbakiak dira, orduan hori gogoratzea nahiko zaila esaten da, orduan izen bat domeinua jarri ahal izateak lagunduko gaitu gogoratzen web horiek guztiak. Eta azkenengoz oso interesgarria da, domeinua gure izan da, azkenan, zuk momenturen baten web hori serbidorez aldatu nahi baldin baduzu, zuk domeinua eroaten dozu eta beste serbidore baten gordetzen dituzu gauzatxuak. Orduan, guretzat oso erraminta bereziak dira eta oso ondo pentsatu behar dituzue bai domeinuaren izena eta serbidorean zelan jokatuko duzuen.